Egunon lagunak. Zer moduz pasa duzue asteburua? Ondo? Entzun zenituzten ekaitzak? Zelako trumoiak, ez da? Maia egon zen superbeldurtuta, ze beldur asko die ekaitzei, eta ematen zuen etxe barruan zegoela, ez da? Baina polita da, etzetik ikustea bebai. Bueno, laguntzoak, gaur egun oso polita da, ze gaur ikusi alditugu maite ditugun beste pertsona batzuk, orain arte ikusi ez ditugunak. Ikusi dezakegu amama, aitonak, bai, ze ondo. Ni gaur joango naiz amatxo ikustera, aspaldi ez dudala ikusten, ez amatxo ez aitatxo. Así que gaur joango naiz beraiekin bazkaltzera, eta bezarka da erraldoi bat emango diet. Uste dut egin ahal izango dudala, ez da? Asko itxaron dut. Bueno, laguntzoak, gaur ekarri dizuet ipuin bat oso polita dena. Begira. Nola da posible? Kontatuko dizuet gauza bat, ipuina kontatu aurretik. Orain dala urte pillo bat, bazegoen abeslari bat, primeran egiten zuena dantzan. Eta, badakizuenela deitzen zen, Elvis deitzen zen. Oso ondo abesten zuen. Eta gerria ere primeran mugitzen zuen. Bueno, hau jakinda, prestatuko gara, ipuina entzuteko, bale? Venga, begiak ondo ireki, itzi, ireki, belarriak ondo garbitu, ilea belarrien atzetik, ahoa ondo ireki, bale, ikusten dugu, entzuten dugu, eta izilik gaude. Venga, bagoaz. Nola da posible? Hala, dan horia, eguzkia bezala, ez da? Ui, begira, kaiola bat. Hamster baten kaiola izan daiteke, edo txori batena. Ikusiko dugu norena den? Ui, begira, hasieran ez genuen ezer ulertzen. Bapatean, gure aurretik, neska bat pasa zen. Beitu, maleta gorri bat zeramatzan. Gure aurretik pasa zen maleta gorri batekin. Ematen zuen urduri zegoela. Eta gu bere atzetik joan ginen. Eta gero, hasi zen. Nola da posible! Mundu guztia, neskari begira geratu zen. Ai ama, neska oihuka batean jarri zen. Eta gero, ibiltzen jarraitu zuen. Gu bere atzetik joan ginen. Nola da posible! Berriz ere, oihuka hasi zen. Eta mundu guztia, berari begira. Ze arraroa zen. Gero, ibiltzen jarraitu zuen neskak. Hori bagenekien. Oso arraroa zen. Eta bere atzetik jarraitu genuen. Zer eramangote zuen bere maleta gorrian. Nola da posible! Berriz ere, oihuka hasi zen neska. Eta mundu guztia, berari begira. Orduan, ez genekien zerari zen neska. Dano? Horrela egin genuen. Neskak oihuka egiten jarraitzen zuen. Eta orduan, galdetu genion. Zer gertatzen zaizu? Elvis hilda! Ai ama, Elvis hilda! Bai, pena handia, esan zioten neskari. Oso ondo abesten zuen, eta primeran mugitzen zituen gerriak. Ez, esan zuen neskak.
Elvis hori ez, beste Elvis bat, nire Elvis. Eta orduan, poltsa ireki zuen. Poltsa barruan, bere txoritxoa zegoen, hilda. Ai, ama, horregatik egiten zuen neskako oihuka, bere txoritxoa hil egin zelako. Dana, begira geratu ginen. Oi, koitadua, horregatik ari zinen oihuka eta negarrez. Mai, ama. Orduan, proposatu genion, hileta egitea. Egingo diogu hileta, esan zioten neskari. Eta orduan, denak hileta prestatzera joan ziren. Loreak eraman zituzten, koroa, bebai, kandelak, eta neskaren atzetik joan ziren. Agurra egin genion txoritxoari. Agur txoritxo! Eta lurperatu egin zuten. Gero, ezeri ginen, eta estia eta kakaua hartu genuen. Eta neskak kontatu zigun nolakoa izan zen Elvisen bizitza. Zein ondo abesten zuen, eta zenbat maite zuen neskak. Gero, bezarkatu ginen, negar pizka bat egin genuen, eta imaginatu genuen nolakoa izango zen bi Elvisak elkartuko balira. Beitu, biak abesten, eta naiz eta triste egon, barre egin behar izan genuen. Neskak eskerrak eman genien, eskerrak eman zigun, eta agure esan zigun, polita izan zen. Eta ala bada, edo ez bada, zar dadila kalabazan, eta atera dadila zuen etxeetan. Gustatu zaizue? Badakizue zer gertatu zitzaion neskari, ez da? Zergatik egiten zuen oihuka eta negarrez. Zuen ulertzen, bere txoritxoa hil egin zen, eta neska pilo bat maite zuen bere txoritxoa. Orduan, agurra egin zioten, eta gogoratu zuten zenbat maite zuten txoritxoa. Zuei gertatu zaizuen noizbait, maskotaren bat hiltzea. Txakurra, edo katua, edo hamsterra, edo txoritxoa. Animaliak asko maite ditugu, ez da? Oso onak dira. Eta hiltzen direnean pizka triste jartzen gara. Baino gogoratu behar dugu beti, zein ondo pasatu dugun beraiekin. Eta denok, jaio, bizi eta hil egin behar garela. Eta ez da zer gertatzen, hori da gertatu behar dena. Bueno, laguntzoak, egun zoragarria pasa, amonak, aitonak, izebak, osabak, ikusten badituzue? Oso ondo pasa, eta bizarkada erraldoi bat eman, bale? Bueno, laguntzoak, musu handi bat, eta ni banoa dutza bat hartzera. Ze egon naiz ibiltzen, eta gero etorri naiz korrika zuei ipuina kontatzera. Oso ondo pasa, bale? Bihar arte laguntzoak!